lehendakari gai izendatu ninduzutenean, Euskaldunako egun hartan, gure herri honetako, zati honetako, aldaketa gogoa adierazten duen jendea ordezkatzeko konpromisoa hartu nuen. Eta interpelazio bat egin izuen guztioi, eta gaur berretsi nahi dut interpelazio hori. Langintza hori, langintza kolektibo bada. Eta hori ez da hauteskunde kanpainetan egiten, baina hauteskunde kanpaina badira momentuak. Eta momentu hau aprobetsatu egin behar dugu. Uste dut momentu berezi batean gaudela. Eta datozen hiru asteetan egin dezakegunak, herri honen etorkizuna baldintzatu dezakela. Uste dut ondorio politiko sakonak ekarriko dituztela hauteskunde horiek. Eta beraz, hauteskunde hauek, eta beraz, datozen hiru astetako lana oso importantea da. Gonbidapen bat, hemendik, zuei guztioi, herri-zerri, auzo-zauzo, gure aldaketa gogoa, gure ilusioa, gure zintzotasuna, gure apaltasuna herri-zerri eramateko. Eta transmititzeko, eta kontagiatzeko indar hau, energia hau, zuen inguruko jenteari. Izan ere, kontagiosoa da, kontagiatu egiten da, eta aukera badaukagu, datozen hiru asteetan jendearekin egoteko, eta aldaketa gogoa, energia hau, partekatzeko eta kontagiatzeko. Hori da, datozen bi aste terditako edo hiru astetako lana. Ekin diezaiogun lan horri. Gaur, Gasteiztik, esan nahi dugu aldaketa politikoa hasi dela. Ziklo politiko berri batean gaudela jada. Eta orain, herri hau martxan jartzera goazela bere gaitasun eta bere aukeren arabera. Beraz, animo, posible da. Aldaketa orain da. Elkarrekin egingo dugu, indarrez, konpromisoarekin, irribarre batekin, beti irribarre batekin, aurrera, beti aurrera, gora guta gutarrak.